Bide laburrak, luzeak, okerrak, zuzenak, maldatsuak, besteek aurretik urratutako bideak dira guztiak. Baina hasieran ez dago biderik, joan etorrian dabilenak egiten du bidea. Gaurko saioan Ormaiztegirako bidea hartu dut, bidegile izan den familia bat ezagutzeko. Bide berriak urratu dituen familia. Azken hamarkadetan mugarri izan diren gertaerak zuzenean bizitzeko aukera izan duten bi emakumerekin izango naiz. Eusko Jaurlaritzako lehen bozeramaile emakumezkoa bata. Euskal kazetaritzan aitzindariak biak. Bi aizpa, Mari Carmen eta Elisabete. Familia bat, Garmendia Lasatarrak. Beraiekin egin dut hitzordua Ormaiztegiko Zumalakarregi museoan. Maleta hartu, eta egin dezagun bidaia elkarrekin. Egin dezagun bidaia Garmendia Lasatarren historiaren bidetik. Hemen Txao eta Francis Bacon. Mari Carmen. Hor Txao. Aspaldiko. Bai, Zemoz? Ondo, zuek ere bai. Baita, ondo. Bueno, Eli, Ormaiztegira etorri gara, zuen bila? Zuen herrira? Eta Ormaizteko tokik. Esan berat zuenetako batera, ezta? Ezagutzen zenuten? Bueno. Zautu. Umetatik. Lehenengo eraberritze lana gainera gure atxona zanan anai batek. Osaba Guillermok, intzitun. Zuek ere esparru askotatik pasatekoak zarete eta askotan aitzindari izan dagoak ere, bai? Bueno. Bai, esan liteke hori. Zindari, ez dakit jo asko dirudi hori esatek, baina... Baina zuzendari izan zinen zu, Jaurlaritzako lehen bozera maile emakumea, bai? Bai. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleko lehen emakume sailburua ere, bai? Baita. Ez da gutxi? Tira. Bai. Ez honen inguruan itzein nahi nuke zuekin, baina hemen baino beto beran izango gara, beraz guazen beraldea. Eserlekure emate baldin bada. Bai. Begira, gure lankideek leku goxoa prestatu diguten. Bai, ez dauka, itzaki handirik. Osondo. Xeri lasai, Mari Carmen eta Ali. Eta inoiz egon altzineten gela honetan bertan. Askotan. Ez dola jantzita, Utsik, gela utxe. Mari Carmen eta Elisabete Garmendia Lasa. Anai arreben artean, zaharrena da Mari Carmen. Elisabete, laugarrena da. 7 anai arreba dira guztira, eta Jesus Mari bakarrik gelditu da Ormaiztegin bizitzen. Arantxaxu, Juli eta Itziar, Bilbo ingurura mugitu ziren. Aloina, aizpa gazteena berriz, Donostiara. Aita, Lazkaotarra zuten, Ignacio Garmendia, eta ama, Carmen Lasa, Ormaiztegikoa. Aitaren anaia Ramon Garmendia da, egun Garmendiatar familiako kiderik zaharrena. I may be loose, I'm not a cannon, but I can be quiet saying my name. But I can be quiet saying my name. Betelu, bai. Aixo, Ramon. Gaur ere lanian, ala? Ba, beti bezala. Bestela ez dugu asmatzen da, bizitzaten da. Batzuk jubilatzeko edadiare izango dezu ba, Ramon. Bai, baina jubilauta egon geldituko naiz. Oan dionik ez da kontatzen jubilauta bezala. Hemen jogurrak eta egiten dituzue. Ba, aldan guztie. Zu, Elisabete eta Mari Carmenen osaba zara. Bai. Bere naita Ignazioren anaia. Bai, hori. Nire gurasotzien basarri bat izena doan bezala, Intxarrondo txiki. Azkan. Aldatuta doin gure hori. Ramon, hemen atzean Intxaurrondo txiki daukagu. Hau zeinen etxea izan zen? Atxona, na? Aha. Ramon, Ignacio, Elisabete eta Mari Carmenen aita, anai zarrena zenuten. Zarrena. Zertan ibili izan?
Leku askotan, hil izan ere lanen dependiente hontzan, kafeko kooperatiban, da gero hilean mozketan ikasi zon, lukero, da gero azkenako easingo fabrika hondi nintzen, zean ofizinatan lanen. Eta Carmen bere emaztean nolakoa zen? Bere emazteare, salitek, behan estiloko, zango zala. Euskera kontun da bik, ondoa ematen zuenak. Bai, euskaltzaleak ziren? Bai. Oso. Lehenengo definizio izan leke, hori, ez da euskaltzalek izatena. Atena, detaile bat dago bere historin oso erabakigarri izan zena. 2 urtekin edo poliomielitis gaixotasune pasazun, eta horren ondorioz errena zan. Orduan, bera maiorazkoa izanik ikusi zuen etzaukela etorkizunik baserrin, eta horregatik sartu zen beste langintza horitan danetan. Enpresa bat sortu zuen, amakin batera, eta aman beste bi anaiekin batera. Eta borrokari esan, da aurre itxeko kemen izugarrie. Baina zer nolako oroitzapena dituzten zuen ezte. Gure familia bertzalea. Hormeiztin garai hartan, behar bada familia bertzale nabarmenena. Eta badau arrazoi bat, Gure atxatxa, Jose Mari Lasa, gure ama Natxe, gizon isile, baino herriko jende guztizekin ze joeratakoa zan. Neskak batez ere, gero kalen erderara jotzen genuen, eskoleare erderaz. Atxatxa ikusi eta nire launetako batek, que viene tu abuelo, esaten zon. Eta euskerara jotzen genuen. Nik batez ere gogoratzen detena da, zuek, gaztegok, askoz borrokalarigok edo irten zinetela. Ni ezkondu nintzen bezperako gauen, konturatu nintzen zuetako batzuk etxetik irten zinetela, gaueko ezornutan. Kontu da zuek ezkondu zinetela apirilen 22, 1973, eta egun batzulen hau algortan, hain zuzen ere, hiltzuela Eustakio Mendizabal txikia. Orduan, giro hortan, orduan zer ikentzan gertatzen zienen, panfletok iten genitun eta panfletoak banatu inbertzien. Eta ala gertau zen, zuen ezkontza bezperan banatu bertziela, urrengo egunerako panfletok, etxon bestik. Hau ez dakit kontatzekoa da, baina panfleto asko imprimatzen genitun... Aitien fabrikan. Gurasok kontu izan behar da Euskal Pizkundeko garaikok ziela. Bik izan zien eldiako korresponsal, bakoitza bere herritik, Atxe Lazkaotik, ama hemendik, Hormeiztitik. Gero, ja, 60ko hamarkadatik aurrera edo, gauzak pixka muitzen eta lasatzen hasi zienen eta, nik esango duke, erresistentzi kulturalen ontziela. Garai haietako kontuak eta berritzeko, begira, nor datorkigun. Ara, Aloña, aurrera. Kaixo, Aloña. Kaixo. Ongi etorri. Ezagutuko dituzu. Zuere Ez pasarena eta tartekoan. Eta zu gaztena, ez da? Dani gaztena, bai. Hausen da, Beraz ondo ordenatuta. Hilaran, tarte batzuk, baina bai, nizarrena eta beha gaztena. 15 urten aldea. 15 urteko aldea. Eta ez dakit etxeko gazteenak ere gurasoen eragin hori jasote duen? Bai, gure etxen euskaraz inbertzan, etxen erderaz hitzitek. Gero erderaz ikasi eta idatzi, itzin eta idatzi hona inbertzan, gure aitek esaten zon kon propiedad, eta lehin bertzan. Aitek behin da berriz esaten zigun, neskak zeate, baina ingeniero ikasi nahi badezu ere, ez zaila jola aurrea, ikasi, nik benetan, nik uste dut atxei asko zer diogula. Gauzatxo bat erakutsi behar dizuet. Hau seguru ezaguna egiten zaizuela. Entzun galdugu. Bai. Zaten direkin. Hementxe, eseriko gara, eta ikusten duzu, tokadisko eta guzti, etorri gara. Bai. Gaurko gazte asko ez du jakingo zer dan,
Bai, Noin aurrekoan. vinilo berriz ere modan jarri die, Bai, ari dira, baina batzuk ez dakite bi aldetatik entzute zirela, hori ere bai, Beno, ea, ondo entzuten den, eta ea gogoan duzuen kantu hau. Bai. Urretxun entzun gendun lehenengo aldiz Osaba Xantinetzen. Eta letra gogoan duzuen, kantatuko aldu, bai? Gure aberria, gugera Euskadiko, gaztedi berria, Euskadi bakarra da, gure aberria. Baten-bateko entzun da esango luke gaztedi berria ez dakit Ja, baina. bai, hori hainitzen pentsatzen. Orduan bagine, Orduan bai. Ironi pixkatekin hartu Bai. behar dela. Eta zer datorkizue gogora hau entzuterakoan? Aberreune, bai. aberreune izaten zen un polit bat. Gaina, aste santu tristen ondoren, ez da, musikaik ere entzun ezintzan horren ondoren, eta lako retransmisio moduko bat itintzun gure emak, izane volumena topera jarri. Bai? Bai. Eta ausartzen zen horretara? Intentzon, egualdiona balin bazan, etxeko lehiok zabaldu, eta jendea mezan hausitatik irtetzea zijonen, atope jarri. Eta inoiz, arazorik horren kontura? Ez, hormaiztin etzea. Guardia Zibilek etorrin behartzen behazaindik, bertan etzeon zorionez. Eta nondik sortzen zen dituzten disko hauek eta? Nik esango nuke disko hau nineronek ekarri nula, Biarriztik, zeruko argien egindako lanarengatik Ricardo saritu zuten urte hartan. Nik esango nuke han erosi, bueltan, topon, Donostira, Hendaiatik aurrea topon, eta negun izan zen sariketa hori, eta hola, Disimuluan. Gurasoetaz eta itzain dugu, eta zuek txikitan nolakoak zineten? Ezin erabakik ibilitzen nintzen, txikin ala haundin bandokan nintzen. Nik uste tarten pastelera xamarra atera naizela. Elisabetek esan duna egia da. Nik hainbeste aizuan, eta hau, eta beste, eta hura, eta ni oso arduratsu, eta behar bada etxeko andra xamarra nintzen. Behin pasta makarroiak azukarrakin eman zen izki. Neiko inda neolako. Etorri nerekin zuen haurtzaroaren inguruko beste kontu batzuk ere entzun behar ditugu eta. Bueno, zeote da. Permiso gineola, 1957, Mari Carmen hoi nola jaio zan, lehenbiziko biloba. Zure lehenbiziko biloba? Biloba, bai. Oindala aurtengo duten etorriko 71 urte. Hara 71 urte beteko, jupeak ez dizu igual esango, baina nire izate izuet. Kontua da, mazkizu, Bai, hori gala die. Eta Mari Carmen eta Elisabete zergatik iruditzen zaizuzuk atera diala horren kultura zalea, gero politikan ere kezkatuak, eta hori gurasoen gandik datorkia? Bide hortan jarri dielako, txeamak eta nik uste horregatik izan dela, hortan saiatu diela danak. Once I thought without a doubt I had it all figured out. Mari Carmen niretzat, banek izpazala, esaten zigurako izpazala, baina nola Amonanen bizi izan batez ere, ezin duen oso ondo ulertu. Amonanen bizi izan Frantzira joan bueltatu eta etorri zala etxera, justu Aloña aizpatxekina jaio zanen. Eta baina Mari Carmen etorri zan, aizpaz zarrena zala jakin da. Mari Carmen etorri zanen, jarri gintun dano, firmes. Zate gogoratzen. Zertxo bai. Eta esan beharko bazen du Elisabete eta Mari Carmen nolakoak diren? Seria xamarrako, errespetua gordetzen zuenak. My life was a game so unfair. Burun sartze bali mazaio zerbait, Elisabetei hori atera egiten du. Kiaragarri langilea eta pazientzia handikoa. Babak edo hilarrak edo pilo izaten ziren aletu beharra, eta nik uste gu beste dano baino gehiago aletutakoa beha dala. Antxe isilik, pazientzia guztekin pilo ateratzen zen arek. Oain egin du hori. Oain hilarrak eusten ditu. Eta banatzen dizkigu hori aletuta. Eta, Kike, programan zenbat izango zeate? Mari Carmen eta Elisabete bai, eta gonbidaturen bat gehiago ere izango dugu. Horintzat
emango nizutuan, nik oparitxo bat. Bai, hori ere bai? Hortako nabezu, gure talerrea sartu. Bertara, jongo gea berriro ere? Bai, talerrea. Bai. Eta orduan emango dizut. Fenomeno, haizu. Poz hartuko, bai. Ara, oparitxoa ere badago, baina hori gero. Bai, Hori gero ikusiko dugu. Bai. Mari Carmen, zuk viaje bat egin omen zenuen Frantzia aldera eta. 13 urte itxula, nik uste gure atxe izan zala. Lehen esan dean etorkizunei behi da, eta frantzesa ikasteak omen izala. Beste bi launekin, Frantzira bidalen ninuen, Toulouse ondoko herri txiki batea, uda pasatzea. Eta uda pasatzea, baina ondo gendela, eta bertan uste erabaki zuen. Eta urte bete ingendunan. Begi horiek ze ikusi zuten nola deigarria? Ikaragarri gauza. Ikusi nun gizarten sekularizazioa, nik ez nekin sekularizazioa zertzan ordun, emakumak zigarroa errez, galtzakin, normaltasun guztikin txofer, hemen ez genitun plastikozko erropa zintzilikatzeko pintzak, ekarri nitun. Beste mundu baten relatoa, eta beste mundu batzuk posiblek ziela konprobatzen. Horrek izan zuen eragina gerozu kazetaritzan esate baterako hartutako bidean edo? Ez hori beste bide batetik etorri zen, hori jolasetik etorri zen. Zukaldeko Miradoren La Voz de España zabaldu, eman. Horrelako zerbait? Eta, bai, ze urtetakoa da hori? La Voz de España, hoxe, Ziurtetakoa, 41 batekoa. Bai, hau zartxamarra, bai. Espazioa behar zen, Bai. Lo hartzeko, Hori zen. Eta Leixabete, orduan zuk zer egiten zenuen La Voz de Españarekin Miradorian? Bueno, irratiko programak. Proba ingo dugu? Ea nola egiten zenuen? Bai, Nik uste prest daukagula gaina sintonia. Lurren jarri behar non, baina, bueno. Sintonia eskatuko dugu? Bai. Torpedos alemanes hunden diariamente miles de toneladas. Din dan don. Tropas alemanas cruzan el Danubio y entran en Sofía. Din dan don. Se inaugura en Sagunto un alto horno. Eta horrela? Eta herritar batzuk eta plantatuko zian, azpian ea gaur zer dakarren periodikoak. Bueno, gugeu ginen, entzulek etxeko, zuzenen, gudanok. Hori keinez, konturatu nintzen nahi baina nik periodista izan nahi dut, orduan periodista, kazetari ez genekin. Eta hala, txine esan nien, eta bat jase izan adarra jotzen. Hortaz, kioskoa jarri behar dizugu. Ze numetie periodista deitzen zien baita ere, hori periodiko saltzaile. Eta, baina, gero atxebeak laundu zian fakultaden sartzen. Mila esker, Aloña. Zueri. Eta ondo segi. Eta nik hemen jarraituko dut. Zure bi aizpekin. Hori da. Ondo segi. Kazetaritza zari garela, zatozte, begira zer ekarri duen. Zer daukagun hemen? Zer note dago? Gure ikusle gazte batzuk, pentsatuko dute, zer note da? Kaja gorri hori. Bueno, hori historia indako. Bai. Bai. Bueno, esan nahi dut hori, diseinuaren aldetik. Ara, Valentine. Olibetirena, nik uste 1979koa edo dala. Eta, norena zen? Beti Elisabetena. Beti ezautu ditugu eskribitzeko makinak, idazteko makinak etxen, baina ikaragarrizko makinak, ofizinakoak, eta hau berri zan, pentsatu hor sartu, eta nune ikutzinezke. Gorria gainera. Eta gorri, bueno, horia. Bai. Hau nik erosin nun, ofizinan irabazitako dirukin, hontan inbertitu nun karrerarako, behar nolako idaz makina. Dana dela makina hok, moman ere omen da, makina hau. Eta La Naranja Mekanika pelikulan atera zan. Eta beste pelikula maten ere ikusita noiz batzen, Valentinea. Garai bateko kazetaritzarekin ere lotu litzezke makina hauek, ez da? Bueno, nik zine ingo nuke, zinen aurren, Elisabetek makina hontan zenbat ordu eta zenbat horri
pasatu ditun, bat ere zalantzarik gabe esango nuke. Biak zeruko argiatik pasatakoak zarete, aurren azu, Mari Carmen, eta lehen talde aitzindari hartan, emakume bakarretakoa izango zinen. Bai, hasiera baten, bai. Eta nola sartu zinen? Nola sartu nintzen, Okendo kalera arratsalde baten joan, zeruko argiko atetan timbrea jo, eta garai hartan, zeruko argiako zuzendari Agustine Zeizarekin hitz egin aizu idatzi nahiko nuke halako talako naiz, magisteritza ikastera etorritakoa naiz, eta idazten hasi nahiko nuke. Ondo iruditzen bazatzuta, bai, hoixe, eta zertaz idaziko zenduke bata. Emakumei buruz, eta gizarteko gaiei buruz, eta hola. Eta emakumezko bakarra nintzen, izengoiti bat premiazko nola iruditu zitzatan, Miren Olarreaga. Miren Orreaga. Oi, barkatu, arrazi dezu, Miren Orreaga, Roncesvalles alegia, Orreaga. Eta Miren Orreagakin jun, eta urrengo asteko zeruko harrian unik ikusten dian, Miren Orreagaren ordez, Miren Olarreaga. Agustine Zeiza praileak, pentsatu zunun bait, okerra zala, nik mekanografak askarra izango nintzela, eta hor zerbait zuzendu garritzena. Eta alaxe gelditu nintzen, Miren Olarreagak. Disgusto pixkatekin, Bai, nahi gabetu nintzen, gogon dezu, bai. Eta gero, aizparen bideari jarrik izua azaldu zinen? Bai, Asko lagundu zizun, Mari Carmen aurretik zeruko argian egon izan edo? Mari Carmenek bidea, praktikak egiten hasi, gero urtebetez Iruñan inprimitzen zen zeruko argia, imprentako frogak zuzentzen, ibili nintzen, han ikasi nun euskaraz irakurtzen, ikasi ohitura hartu nun, erabatekoa, zeruko argia osoa. Azten behin irakurrita, pentsa. Eta gero ja, karrera bukatzeako, 76-en, bertan lanen hasteko gonbidapena jaso nun, eta hoxe nola ez. Horrela, proba batzuk, gero erredaktore, eta handi gutxira zuzendari. Kazetari karneta zeuken norbait behartzan, legez hori, zuzendari izenakin, ezta? Eta batez ere horregatik izan zen, ze. Orduan gendenak funtzionatzen gendun talde modura, modu asambleario nolabait. Ez du esan nahi nintzenan agintzen zuena. Baina, zuzendari, Elisabete. Bai. Eta bigarren emakume zuzendaria, zeruko argian, ez da? Bai, ze lehendik Miren Jone Azurza izan zen, Eta oraingoa ere, emakumea. Bai. Bagai honekin jarraituko dugu izketan, baina guazen berriro ere, telebista aurrera, hor badaukagu eta bideotxo bat ikusteko. Bueno, hementxe, aurrera tatzea, baina bagoaz, gure kontuekin. Estitxu... Espaldiko, Ondo, zekere? Ondo, bai. Eli, zuk zeruko argiatik argiarako jauzia ezautu zenuen eta gara hartan gainea zuzendaria zinen. Baetzen oso ohikoa izango ez, edabide bateko zuzendari izatea eta gainera emakume izatea? Ez zan ohikoa, baina dana zeruko argian bazan aurrekari, Miren Jone Azurza izan zen zuzendari. Gero zu, etorri zinen, eta gaur egun ez ditxu. Gero tartean Garbiño Bedare izan zen emakumea eta zuzendaria. Hemen sekulako aldea bizi izan zenuten zuek. Hau da, garai bateko zeruko argia, eta gero zeruko argiatik argiara pasa zineten. Zergatik jauzi hau? Bueno, zeruko horrek lanak ematen zituen batetik, egia esan karga hundixa marra zan zerukoarena. Hortaz, kaputxinek erabaki zutenen ustea, erabaki gendu baitere zeruko hori kentzea. Ez ditxu, zer itxe zaizue Elisabeten garaitatik? Nik usten dute aurreko garaiak eta gurian presente badaudela. Guri iritsi zaigu alako
argia bizitzeko modu bat ezela, edo mitotik asko izango du, guk ez genuen ikusi, ez? Eta, gero gaietan edo portadetan ikusi denetan ere, alako, puntu makarra bat edo punki bat edo. Nera kezkak zen, batetik, kazetaritzako hizkera egitea. Sortzen ari zeinaten. Eta hori egin beharra zen. Gu, euskara batukin genden, baino kazetaritzako hizkuntza falta zen. Eta baita ere kazetaritzako generoko. Guk bizi izan dako beste zailtasuna izan zen, eta hori 77 bi egunkarik sortu ziren, deia eta egin, eta guk gelditu ginen hor gotortuta bezala. Jende askok begiratzen zigun ja, hor, gizajotak, ajok, nola gelditzen di hor, uarte hortan isolatuta. Ez ditxo, eta gaur egun zeintzu dira oztopori nagusienak edo erronkari nagusienak. Azteko iraupena da, iraun eta iraun da iraun. 2019an 100 urte. 100 urte. Beteko dia zeruko argia. Ospatu behar dugu, Biak kazetari veteranoak zarete, baina veteranoenari eskatuko nioke, gazteagoari aholkutxo bat emateko. Bai, betxu, gauza bat bai eskatuko nizukela argia mundui buruz eta hoxe da. Hor dago urte askotako ondarea. Horrei da nahi eustea, eta, eta areago, albalitz ikusgarri jartzea. Era bat ados, eta gaina, proiektu bezala badaukagu, hori dena digitalizatu, internetera igo, eta herritar denen eskura jartzeko, lizentzia librean, edo zeinek erabili eta konsultatu ahal izan dezan. Eta alako batean, Eli, argia, argia, utzi zenuen eta handik atera zinen. Zein izan zen arrazoia edo? Agortuta irten ditzen handik. Oso geizki zijon aldizkari ekonomia aldetik. Eta zirte dozartera inziana izan zen, hilabete baten kobratuko ez gendula ikusi nonen, eta atxai dire eskatu behar izan jonen, nik ezin dut hemen segi. Eta handik nora? Handik diputaziora. Zukara hartan, irakasle? Elizbarrutiko magisteritza eskolako irakasle nintzen bai. Ia eskondu, bi umen itun, eta doktora dutzeiten egin nintzen aldi beren. Eta antzen bat urte nintzen dituen, irakasle bezala? Irakasle bezala, Santo Tomas Lizioan 1965 hasi nintzen. Ikasturte batez aritu nintzen, gero unibertsitatera joateko erabaki hartu nun, eta berriro dei egin zidaten 1970an joan nindin, Santo Tomas Liziora. Eta ikasleen artean izango zen dituen gaur egun ezagunak dien personak eta? Izango ez dituen bai, hoxe. Ikasle izan nun, aizpeagoenaga. Ikasle Estepan Aldamiz, Inigo Lamarka. Mari Carmen, aizpeagoenaga eta Inigo Lamarka aipatu dituzu. Pentsatzen dut ez zela bat ere erraza izan ni klasean eukitzea ze enintzen geldirik egoten den horietako bat, ezta? Mari Carmen gure referentea zen, gure hortxe zeon gure ondoan eta gure bidelagun. Ondoren urteak pasa ziren eta magisteritza ikasten hasi nintzenean, Mari Carmen berriz ere irakasle izan nuen eta inoiz ez dizut esan Mari Carmen, baina asko erakutsi zenidan. Erakutsi zenidan hori antzerkian beti erabili izan dudan zerbait izan da. Irakasle bikaina izan zen niretzat, oso ona. Literatura irakurtzen hasi nintzen, ikaragarri gustatu ditzaidan, bere eraginagatik, neurri handi batean. Eta hortaz aparte, gaztelaniaz idazten oso ondo ikasi nuen. Ikaragarri maite zaituzet eta oso pertsona importanteak izan zareten nire bizitzan. Inigo ikasle saiatua zan da zintzoa, oso zorrotza, bere burukin eta oso saiatua, eta aizpea behai esaten diote, nolako matraka zinen aizpea. Behai esaten diot ikusten deanen. Eta bapatean irakaskuntza utzi zenuen, gizon bat gurutzatu zelako zure bidean? Bai, Ardantza lehendakaria? Bai, 1985ko ekaina izan zan hori. Honen besteko ezterketa pila zuzentzen ari nintzela, antxe buru belarri nun datorkidan persona bat, zera esanez. Ardantza lehendakariak nerekin hitz egin nahi zuela eta ajurian era deitzeko. Baietz esan nion. Gure atxek eta senarrak hortara bultzatu nindutelako, ez gure amak. Ama garaiko txazalea. Bai. Dana dala, 85ean Jaurlaritzara iritsi eta 2001 arte.
Hombre. Mari Carmen! Egunon, lehendakari. Aspaldiko, zemuz. Ni gogoratzen naz, urtarrilien lehendakari izendatuta nengoen, eta, arazo asko egon zidan garai hartan, ezta? Da, momentu hartan gubengo zen gobernuko estruktura dana baia bete nahian. Ia etortzen zata burura, nola niri esan zidaten garai hartan, hemen dago andra bat oso argia dana, gainera doktora dutza egin dau, eta, ni pentsa dut, garai hartan orain nino emakume bat, eta doktora egin da, eta zerat, eta bestiat, euskarak honez arduta, eta, horakarik, eta, horrek precedente guztio ja nik hartu nitxo zen, eta zuri deitu aurretik, segurutik nila hori da noia, ni jakinen nengoen. Kotxe hartutan joan nintzen, harrituta eta kezkatuta Jurianera, egun batzuk geroago, eta, proposamena egin zenidan, hizkuntz politikarako idazkari izateko. Txera itzuli nintzen, harrituta eta bildurtuta, nire bildurrarekin negar eta guzti egin nuen, pasatak eatu nintzen. Eta gainera, egun haietan, ni hasi nindun amonaia bere azkenetan zegoen, ura zaintzen erari nintzen, gauza asko batera, ez esan nizun. Eta bueltan erantzuna. Ez zaude gara jonean erabaki bat hartzeko. Egun batzuk hartu eta berriro hitz egingo dugu. Bidena barrezan behar dut, gure atxe, senarra, eta zuzeu izan zeratela nere bizitzan gizon importanteak. Emakume jaiodan pertsona bati, lagun egin diotenak, erabakiak hartzen eta bidea urratzen. Emakume gisa, bidea zabaltzen, aritu zareten, sensazioa izan duzue? Nik oso garbi. Ze gogoratuko dugu, zu izan zinen, Mari Carmen, hizkuntza politikan lehen emakumea. Bai. Bozera maile gisare lehen emakumea eta kulturako sailburu. Emakumezko sailburun artenea jotakoa lehenengoa eta kultura sailburu lehenengoa. Euskara biziberritzeko ezinbestekoa dugun ahalik eta adostasun politiko eta sozialik handiena etengabe landu behar dugu. Etengabe eguneratu eta berritzeko garaia da. Txanarresa izan ze, askotan tokatu zat, gizonezkoz inguratuta lanen jartun behar izatea, edo erabakik hartu behar izatea, edo... Jarraitu dezagun, elkarrizketa entzuten. Nego horatzen azu sartu zinenien, zure kargu mailako ni pentsetot lehengo emakumea izan zinak. Eta hori normala zan garai hartan. Orduen, zure izendapen egin nuen nien, nik ez nuen euki arazorik. Batzuk pentsatuko bentzeko, zerbait inorezan ausartu niri ezer esatera. Emakumezko lehenengo lehendakaria nik uste dut jaiota dagoela. Bai, ez dakizen izango da, baina bai. Ni nire buruin baukaraz batzuk, ni neu lehendakari izango banitzoin, okotan marrute gutxiagorekin, buruenokiko nituzen zeintzuk izan zeikezen, baina ez noa esatera, baina bai, jaiota dago zela, argita garbi jaiota, baina gainera aspalditik jaiota gongo dira. Zalantzari gabe, nik uste dut, hori onartuta dago. Garbi dago onartuta hori. Onartuta? Bai. Azkartxego jun behar du. Atzera behiratu ezkeo, momentu gogorrak ere bizi izan dituzuen. Bai. Zu bizkatzailekin ere ibili izan zara? Bai, tokatu zait. Etaren zenbait sarraskin ondoren aso gertuti bizizatzea tokatu zitzietan da personakin egotea. Sekulan ez detaztuko, Miguel Ángel Blancoren amari, besotik helduta nola lagundu nion, bere ingurukoek, ez etxekoek. Beste batzuk, bakarrik utzi zutelako Bilboko manifestaldia handiaretan, ez da? Hori zai sekulan aztuko.
atzera botatzen dugu nien, 14 urte ginen gero batera, Zuretzako zeintzuk izan ziren alako momentu gogorrenak eta momentu onenak? Urte zailak izan ziren etaren sarraskia eta ondamendi ikaragarria izan zelako, ez da indarkeria. Indarkeria, bai. Bozeramaile izendatu eta berehala adibidez, Gregorio Ordóñezen heriotza tokatu zitzaidan, berehala Fernando Mujicaren tokatu zitzaigun, oso gogorra izan zen, ikaragarri gogorra izan zen, alde askotatik begiratuta Miguel Ángel Blancorena. Urte hartan bertan Guggenheim inauguratzeko garaira iritsi ginen, eta egun bi lehenago, edo 3 egun lehenago, Txema Agirre, erail zuten antxe Guggenheimeko urrian. Garai gogorra, baina bestetik, nola esango nuke, asko ikasteko, asko hausnartzeko, printzipioetan oinarrituta sendo jartzeko, da giza eskubideen aldeko gure konpromisoa geroz eta indartsuagoa eta gardenagoa izan zedin ere, nik uste dut ahalegin handia egin genuela. Zuri esker, lortu nuenik hitzarmena egitea Eusko Jaurlaritza eta 3 diputazioak, noski, eta Nafar gobernuarekin, eta Euskaltzaindiarekin hitzarmen egin genuen, Euskaltzaindia egituratu, Euskaltzaindiarekin akordiotara iritsi, bere eginkizunak zehaztu eta bar, beste gauza bat egin genuena, AEK-arekin akordioa eta pakea, privilegiatu bat sentitzen dut, eta hori zuri zor dizut, ez da? Ez zan erreza izan, baina merez izan zuen. Inoiz pentsatzen dut, orduan bizi izan dakoa, idatzita utzi behar dedala, nire ondorengoentzat. Eta zuri, Eli, zuen familiari, oro harrez, gertaera batek oso gertutik onkitu zintuzten, Joiesen hilketaren egunean zer sentitu zen duten? Bueno, ez dauket hitzik. Oso gertukoak zenituzten, Bai, ikaskidek, batxilerren, eta gero familien jarten ere hori loturak egon die, belaunaldi ezberdinetan ja, ezta? Eta zer nolako eragina izan zuen, arek, zugan? Saminez aparte, nik hasieratik izan nun alako susmo bat, Joiesen hilketan zerikusi izan zola emakume izatek. Etzioten barkatu, emakumea izan da, etako buruzagi izatea, beraien arteko buruzagi izatea, eta batez ere, etzioten barkatu, gero bere bide propioa hartzea. Bestetik, Joiesek berak jokatu zuneran, ikaragarrizko koherentzia, etan sartu zen koherente izanez, hori sinisten zuelako, gaztetxoa zanen, 73-74, eta etatik atera zen, ikusi zuenean, nora ezean zijoan, ezta? Joiesek utzizun den erabat utzizun, eta orduan ebitatuzun inoren babesik bilatzea, eta bere kabuz eta bakarrik egintzun bidea. Hizkuntza aipatu dugu, politika aipatu dugu, eta telebistara egingo dugu jauzi. Eli, zuk diputazio utzi, eta telebistarako jauzi eman zenuen. Izan ere, kazetaritzara itzuli behar non, inundik ere, hori zan ere bokazioa. La Pesteguía y Darreta, siempre según la información de la Consejería de Interior, entregaban el dinero aquí, en la sede que el sindicato LAB tiene en el número 6 de la calle San Sebastián de Rentería. Kuadrilla polit bat bildu zineten, zeitzu dituzu gogoan? Maialen Iriarte eta Estepan Aldami, zehon. Beste, Elisabetek daukan berezitasunetako bat, bada bere jakituria, kultura maila hori, eta bere gauzak jakiteko gogoa. Nik esango nuke hori dela gainera bere iztasunik handinetako bat berarekin batera lanean aritzerakoan.
Aizue, eta momentu batean, zu kultura sailburu, zu EITB-en, eta EITB-ko zuzendari zein jarriko, eta Iñaki Zarraoa, kuñatua. Iñaki Zarraoa, Getxoko alkateoia eta 1981-89 bitartean EITB-ko zuzendari izandakoa. Mari Carmen eta Elixabeteren aizpa Arantxaxuren senarra da bera. Eta orduan gabonetan eta biltzen zinetenean eta eztabaidatzen zenduten, azarretzen zineten, ez. Hori zuek esaten didazue, baina ez dakit Iñakik zer esango ote luke. Beraz, berari galdetuko dugu. Bai, onena, berari galdetzea. Ongi etorri, Iñaki. Ara, Iñaki, zu EITB-en sartu eta hortxe? Txarkitu, no, Elizabete, barnek izan zegoela. Ondo biginen, ez genuen gehiagitz egiten. Badakit batzutan ateratzen genuenean goien egiten genituen gauza guztiekin ez etorrela bat, Elizabete, baina normala da, eta ontzat hartu behar da. Politikaz gutxi hitzeiten zenduten edo telebistari buruz etzen duten hitzeiten, eta orduan gabonetan zertaz hitzeiten zenduten? Politikaz hitzeiten ez gendunik ez, politikaz hitzeiten da. Itzeiten da. Gero gaina gertatzen da, batzutan badarela elkartze batzuk ere, esatu bateko Iñaki eta biok ez garen, ni ez nago niungo alderditan, eta Iñaki usteet baietz, ez da. Eta, baina gero, gure esku dagon, Iñaki oso sartuta dago, eta ni, askoz gutxiago, baina kolaboratu izan dut gure esku dagokin. Naiz ezberdin pensatu proiektu batzutan bat etorri gaitezke. Nik aitzaki batzuk ateratzen ditut. Zuen alderdik eramaten ditut. Bai, ez uste zu. Bai, ez da bai da naziko geha. Ez da bai dut gabe, baina garbi dago, gauza batzuk Eta EITB-eri buruz, eta pixaz irurok ukitu duzu, gure etxea eta pixaz nola ikusten duzu, euskarazko telebistaren etorkizuna. Beida, gaur esate bateako, Iñakin da etxeko umek, bilobak, eta gure etxekok, antxongo die, pizza hartu ostiralero bezala, pizza hartu eta guazen ikusteko irrikitan, ez da? Baina egia da, gure etxean, batez ere, ETE bateko programakin egoten gara pizkat lotuta, arratsaldeko ze horiek, elkarrizketa horiek, erretxeki infernu hondi. Elik, hauts kritikoagoa. Nik bai barru gotik genea, batetik, ETB bat, ETB biren morrontzatek askatzea. Eta bestea, bai ETB bat eta bai ETB bi, hemen bertako erreferentzietatik egitea. Ez kopiatuz telebista pribatu badakigu arrakastatsuak, baina, ze gainera azkenean gertatzen da, hori, jendea juten dela, originala ikustea, eta ez guk egin dezakegun kopia. Iñaki, zu Garmendiatarren etxera sartu zinenean, eta zein izan zure lehen impresioa? Bildurra. Bai, zer? Euskera egiten zuten, eta nik egin euskerarik. Ez zenekien orduan? Itzik ez. Atxek baldintza jarri zizun, ez? Esan zazu gure atxek zesan zizun, aurrena etorri zinenen. Gure etxean sartzeko euskera jakin behar ez. Eta baita ikasi ere. Zer remedio. Ederki, Iñaki, mila esker. Zori. Bisita duenaren gatik eta konto hauek. Eskerrik asko. Esategatik. Urrun arte, bai. Ara, kontu batzuk hemen berritu ditugu. Eta galderatxo bat, Mari Carmen. Hizkuntza politikako idazkaritzako kargu hartu zenuenean, seme alabek zenbat urte zituzten orduan? Gaztetxok, baita esan egin nien, gure etxen aldaketa handi bat etorriko, eta nik honi bai etxasaten badiot. Eta lasai ama, zuk uste badezu, badezakezula segi aurra, eta bestela, moldatuko gea. Hori gazte zirela, gaur egun handitu dira, eta Amona ere bazara. Bai. Kaixo Amona eta Eli, zer gozabete? Hemen gaude Battersea Parken Londresen, eteten gera popi paseatzera. Laizter itzuliko gera Euskal Herrira. Eta gogo handien laukagu. Usa handi bat, agur. Ze arrotasunaz, ez? Bai, eta
Bueno, gaina euskera ze egiten du, hemengo euskera egiten du. Esan nahi dut hemengoa gure familikoa, gure familikoa. Ara? Hau gure Mikel Musikatxo da. bat, bai? Bai, Garbi, bai, gure Mikel da. jarraitzailea sutsua zara, Hau askotan entzun dut. zei zenburu dauka? Mari. Abesti honek? Eta zergatik da, Mari, hau? Bueno, nerekin gogoratu zintzulako. merezi duela gutxinez abesti batek bere izena ematea. Aguantatu dizkidan ordu pilan ondoren. 6 urtekin hasi nintzen pianoa jotzen, eta konserbatorioko urtek egin, eta ondoren asko gustatu izan du zait beti bluesa, jazza eta horrelako musikak. Zorrotza izan da, eta aldi beren goxoa ere bai. Amaren kargu horiek guk txikitatik ezagutu eta erabatean sufritu ditugu, ezta. Azteko Lizio Santo Tomas, Donostiako Lizio Santo Tomaseko andereñoa zanbera, gutxik ginenen, horrek ja ematen zigun ekiz bat, ezta, marka bat jartzen zigun, eta ondoren Jaurlaritzara joan zanean, oraindik ere ageriagoan gelditzen zen, eta bueno, bi zea hori izan ziren, ezta, bi sentimentu horiek, alde batetik ageritasun horrek sortzen zuen kezka edo eta beste batetik baita harrotasun, ezta, ikusten gendulako egiten ari izan lana benetan egindako lana zala, oso bihotzetik eta dedikazio izugarriarekin, uste bai mailetan bai ni beti sentitu izan du gehala harro behataz. Elisabetekin ere guk txikitatik izan dugu izugarrizko harremana. Esango nuke, beti izan dutela gurasoekin konfiantzaz zitzezken gauza horietaz, lasai juten nintzen, eta orain ere bai, beregana zerbait kezkare badoketenen hitz egitea. Eta Elisabete eta batez ere Juli eta pixo handi izan zuten, niri txikitatik pasatzen zizkiatelako diskoak eta kasetak, B.B. King eta Rolling Stones, eta goratzen dut, 8-9 urtekin eramaten nindutela Donostiako jasaldira, udaran. Eta oso eskertuta nago beraiek emandako formakuntza horrekin. Abestia bezain ederrak entzundako hitzak, ez da? Esan nahi handikoak. Mikelen musika, nik pentsa dosifikatu egiten diot nire burui. Ze karga emozionala handia dauke guretzat, eta ez dut hain sarri, eta ez dut beti entzuten. Lehen entzun duzu, Osa Ramonek prestatu nahi zizuela oparitxo bat edo, ikus dezagun zer den.
Honden dauzket, 3 opari koskor. Ara? Mari Carmenentzat, Elisabetentzat. Gero ere, oso maiteko, zure hiloek. Nik emango izkiat orduan, Ramon. Bai. Zu enkargatu. Hora, Jontxo, gustora hartuko ditu, Dauz egintzago? Ardantzantzat. Ardantzantzat, ara. Jontxo, hauek, zuek egindakoak, inundik ere? Bai, hori gugina hori ez daugea trampai. Hemen ez dago trampai gordua? Ez. Hau naturala? Naturala, alde guzita. Oso ondo, Ramon, mila esker, eta behon daizula. Segi horrela, jator. Bueno, horren arte. Agur, bai. Bidea ikasi duguta, Argi. Alaxe esatu deu. Hementxe dauzkat gainera berak eman dizkigu. Zuentzako baditutor, eta baditugu, horrelako jogur batzuk ere, Ardantza lehendakariarentzat emango dizkiozue. Gero, batzuk. Bai, emango dizkiogu ba. Noiz ikusi duzue, azkenengo aldiz? Noiz, niko indala egun batzuk. Eta berriro ikusteko asmorik bai edo laiztar edo? Bai, tartek ikusten deu, bai. Bilboko Arte Eder Museoan Goiai buruzko erakusketa bat inauguratuko da, eta nik usteet Goian erakusketa hori ikustea, jungo gehala behaz, ilontan bertan. Lehenago ere ikusiko duzu. Hementxe daukagu eta. Aurrera, lehendakari jauna. Arratzaldeo. Arratzaldeo, baita zuri. Mari Carmen. Arratzaldeo. Era bat, uste gaben harrapatu nagone. Sorpresa, ezta? Aspaldiko. Nola ez? Bai. Eseri lasai. Lehendakari, eskertzen dizugu, zure agendan lekutxo bat egin izana eta ormaiztek ere etorri izana. Pozik gainera etortzeko. Garmendiatarrak maite dituzulako, estiman dituzulako. Hombre, nik garmendietarrak beti izan ditu eraz estimatu. Hasi nintzen ezagutzen garmendiatar euren aita. Baina gero, ezagutu nuena, sakon askoz gehiago izan zen Mari Carmen. Niretzako, emakume bat eukitea alako maila altuko arduradun bat, oso importante, oso garrantzitsua zen, ezta? Eta hor zure agerraldiak prestatzerakoan eta lehendakaria eta zure arteko harremana nolakoa zen? Bueno, bozera mailen nintzela noski garrantzia handiko ardura, oraingo kultura sailburuzun, bingen zupiriak. Eta horretik bingeregia jakiten zuen, periodistak gaur nondin nora nahi izango dute joan, zer nahi izango dute atara. Ez galdetu bakarrik, atara baita ere. Bai. Ez que garai hartan, igual, bertan astelen arrazaldien, ero Martizen bertan, zinukan atentatu bat. Osea, Fernando Mugik heldute, ero Ordoñez hildute, eta gauzak izaten zira momentu batetik bestera, orduen, erantzunen monbir zan, ez da? Horrelako asko. Horrelako tamalez bai, asko goten zira. Oso zaila da benetan, horrelako jarrera eta ekintza eta mehatxuen bidez, herri baten askatasuna lortzea. Eta Garmendia Lasatarren artean zer nabarmenduko zenduke? Harreman estua benetan ni Mari Carmenekin jokiot. Andra Argia, langilea, oso responsablea. Nik beti ezagutu dut, beti alegintzen gauzak egiteko, eta beti holan ezagutu dut. Eta amaitzeko kazetariak eta politikariak zaretela aprobetxatuz, azkeneko galderatxo bat egingo dizuet, etorkizunera behira. Nola ikusten duzue? Nik ikusten ditut premiazkok dien gai batzuk, bat da preso eta ieslarien arazoa konpontzea. Bestea, erabakitze eskubidea. Nik ez nuke hil nahi, nan espainolarekin, euskaldunarekin baizik. Eta gero, bada beste gauza bat, azken aldin, hori Kataluniako hau dala eta, oso garbi gelditzen nahi dana, eta da, defizit demokratikoa. Zer esango zenukete? Elkar onar dezagun, euskaldun izateko, anistasun horrekin, ez da? Batzuk gara euskaldun abertzaleak, eta beste batzuk dira espainitar abertzaleak, Espainiako abertzaleak. Gure arazoa konpontzen ez dugun artean, guk geure artien konpontzea, Espainiakin ez dugu zer eginik. Eta hori izan da, gure betiko historia, Bueno, hori da nahi, konpontzen joan bierko gara, baina konpontzen buruegaz ez amorratuta. Bai dagoz gauza batzu betetzeko, Elisabetek esan dauena eta Mari Carmenek esan dauena, bai. Baina orokorki ikusita gizarte bezala nik esango nuke arazoak pixkat orokorroagoa direla eta hori konpontzea, astiro joan bierko. Jakinda, horrek arazo duko zela.
Mila esker lehendakari bisitarengatik eta mila esker Garmendia Lasatarrei, Mari Carmen Eli, zuen familiaren ateak zabalik eskaini dizkiguzuelako. Eskerrak zuei. Bai, eta, nik saga gehiago ikusi nahi ditut, Mila esker. Aukera honikek ez, da? Ondo. 3 bide, 3 norabide, edo 2, edo agian bakarra. Garmendia Lasatarrak bideide, Euskal Herriko historiaren zati batetik egin dut ibilbidea gaur. Ez dakit bideak non izango duen helmuga, baina argi dago, lagunekin bada, bide luzea laburrago egiten da.